finantzatzeko diru bilketa martxan jarri genuenetik. Egun hauetan, minimoa gainditu dugu, eta diska osoa finantzatzeko diru kopurutik gertu gaude. Eskerrik asko beraz, parte hartu duzuen. Zenbat egarri, gaurra ole horrean oiuan. Azken txanpa honetan, berriz dei egiten dizuegu. Izan ere, komunitate osoaren ardura da, kultura garatu, indartu eta zaintzea. Bunker barruan Horregatik, aldu zuen moduan, ediozue ekarpena proiektuari. Jarri zuen alea, eta atera dezagun hau azalera.